Aste hontako Tolosaldeko atariaren protagonista nagusia Juan Cruz Zigerabide Adunarra izango da. Espainiako haur eta gazte literatura saria irabazi du, Abecedario Titirijario liburuarekin, eta hori aitzakia hartuta Jon Miranda kazetariak luz eta zabalitz egin du berarekin. Honez gain, beste bi protagonista Ander Malbadi eta Eneritza Ulestia izango dira. Urtebeteko atsedenaren ostean, berriz bueltan da Ataria irratira Auspo artean trikiti saioa, eta kasu honetan Ander Malbadik bakarrik egiten bazuen ere, Eneritza Ulestia lagun izango du, eta irratsaioaren nondik norakoak azalduko dizkigute batez ere. Ikasturte honetan errezeta berreskuratuko dugu eta tarteka Aintzane Artola, sukaldari berriak, bere errezetak ekarriko dizkigu astekarira. Honez gain, Mingaina Txulora saioa ere bueltan izango da ikasturte berrian, eta hasteko Jon Imanol Etxabe sexologoak ipuin erotiko bat ekarriko digu. Iritzi emaile lanetan berriz, Maider Aizmendi, Natalia Garmendia eta Inigo Irurtzun ariko dira, iritzia ematen, eta bertsoa berriz Unai Mendizabal Mendik bota digu.